Bosgarren eta zeigarrena kasik bateratu ingo ditugu, konstelazio baten sartzen direlako, partaidetza prozesuak, bueno, egin dugun ibilbide honen oinarrian partaidetza prozesu bat dago. Aldundiko zuzendaritza eta euskararen gizarte eragileen artean daramagun kasik etengabeko prozesu bat. Prozesu horrek eman ditu putzu berri bezalako egitasmoak, momentu honetan baita ere hortik eratorrita neurri batean dago ituntze esplorazio bat dukago jarrita bereziki edabideen esparruan, eta hiru esparru horietan, bai partaidetza prozesuan, bai putzu berrin, eta bai ituntze mailan dago Alberto Barandiaran ekimeneko zuzendaria, eta Alberto hori eskatu dugu, bizkat berak bere ikuspegia eman dezan gai honi buruz. Alberto, aurrera. Bueno, egunon, bueno, partaidetza zer dan, ez da? Berbada hori definitu beharko litzake pixkat, ni behintzat ikusten dut pareta bat botatzea bezala, alde batetik eta bestetik. Elkarrekin botatzea. Eta pareta batzuk egon direlako eta badaudelako, ez dute zer deskubritzen hemengo jendeen artean, esaten baldin badut, euskalgintzaren historia izan dela neurri batean esparruak irabaztea eta batzuetan kentzia ere administrazioa iztea edo konbentzitzea edo, bueno, en fin, irabazte prozesu bat izan da eta batzuetan ikusi izan dugu, ez? Edo ikusten dugu haindik bi esparru bezala elkarren parean dagoena edo. Bueno, ezako partaitza bada pareta horiek botatzen aritzea. Ikusteko bestaldean zer dagoen, ezta. Eta hor, partaidetza horren atzian ezinbestekoa da konfiantza, konfiantza egotea. Ate batzuk zabaltzen dienean beti daude bi jarrera, ezta. Itxi, korrontea dabil, sartu, ez, Ixi Arrozasek esaten zuen bezala, edo goazen, han badago zerbait, badago jendea, badago etxeak, badago baso bat. Orduan, bueno, elkarlana eta konfiantza, niretzako dira bitz klabeak partaidetza prozesuetan eta hori. Buri historia berriro diot, bueno, eraman gaitu batzuetan olako lehia eta enfrentamentu batzuetara, eta ustut, nahiko orokorra den ideia dela, bueno, hori nolabait gainditzeko alegin egin behar dugula behintzat. Orduan, partaidetza prozesuak planteatu diren bezala, hobintzat nik parte hartu dituan partaidetza prozesuetan, bueno, nik gehiago ikusten dut bide bat, ibiltzeko bide bat. Ez dakigu nun bukatuko den, baina ibili behar den bide bat. Egia da, bide horrek ekarri behar dula zerbait. Bide bukaeran topatzen balen bago beste pareta eta atzera egin behar balen bago refrustrazioa ekartzen du, ezta. Orduan bideak eduki behar du bukaeran zerbait, eta bueno, batzutan ez da garbi zer egon behar duen bukaeran, baina konpromiso egon behar du zerbait egoteko, bestela berri diot, xate frustrazio ekarri dezake. Ni bi partaidetza prozesutan parte hartu dut, ekimeneko ordezkari bezala, putzu berri lantaldean, dagoen palanken inguruko partaidetza prozesu hortan, putzu berrien ideia, atzian dagoen ideia hon bat da. Bueno, gu beti gabiltza euskalgintzako talde asko, gabiltza putzu txiki batzuen inguruan, beti putzu txikiak iruditzen zaizkigu, txikia direlako, eta beti nahi dugulako gehiago, eta nahi dugu gauza gehiago eta iritsi, eta ezin dugu iritsi, eta behaz nun dauden beste putzu horiek, ezta? Aurrekontu publikoetan edo alegin publikoan nun daude beste putzu horiek, ez dagoazen begiratzera. Behar sortu zen nolako lantalde bat, nahi egokitu zitzaidan horregotea. Eta egin dugu bide bat, niretzako zintezgarra izan dena, bueno, jarren gati bat ez ere. Hor parte hartu dugun Euskal Gintzako ordezkariok, nik uste proaktibotasuna handia erakutsi dugula, ordu batzuk, alegin batzuk sartu ditugula, administrazioa izan dugu bide lagun, alde hartatik, Gipuzkoako Foru Aldundiak, eduki dugu nolako lantalde bat, goazen esploratzera, eta identifikatu ditugu esparru batzuk. Identifikatu dugu zuzendaritza batzuk, esparru batzuk, nun ez ginen iristen,
eta hori iristeko aukera eduki dezakegu, ze hor euskera zere lan egin daiteke, hor edabideok lan egin dezakegu, trebakuntzan ari direnok lan egin dezakegu, edo kooperazio linguistikoan ari direnak. Egia da, esperientziak erakutsi diguna izan da, iritsi garela, eta, bueno, han ez dugula, en fin, ez dugu sentsazio eduki bueltatu garela, baina iruditu zaigu, oraindik hasi besterik ez dugula egin. Horrek behar dula beste lanketa bat, behar du, seguramente behar dira, erabaki politikoak ere bai, esateko ez hau, iristen garenean, iritsi behar dugu zerbaitetara. Nik bintzatea aurrek usten dut epe ertaineko, epe luzeko prozesu bat bezala, eta espero dute baina jarraitzea hemendik aurrera, Mikel Irizarren kompromiso ere badago hortarako, jarraitzeko, baina berrio diot hasierako gogo hori, ezta? Bukaeran zerbait egon behar du. Bestela tentazio egon daiteke berriro izteko atea eta goxe egoteko geunden tokian, ezta? Atera da bilera batzuetan ere bai, batzuetan proiektu piloto baten ideia, ez dugu soluzionatuko dena, ez dugu jartzen, eremu konkretu batean goazen esperimentatzea, goazen ambiziotxo izatea hortan, ez da? Batzuek aipatu duzuen proiektu hori da, proiektu piloto bat, ez da? Goazen ontan, indarra egitera. Nik uste dute hainbat proiektu piloto jarri beharko lietak esploratzeko eta konfiantza horiek irabazteko ere bai. Eta ez, igual, DNI begira dena soluzionateko gogo bezala ibil, ez da. Proiektu piloto tako bat izan daiteke, mintzat nik hola ikusten dut, eta guztu gure sektorean hola zerbait hartu dela ere da, edabiden balizko ituntze baten prozesu bat. Hemen badago jende bat edabidetan ni baino urte gehiago daramana, ez asko, zen urte asko da batza, baina baten bat badago, eta uste dute esan daitekela inoiz ez gaela egon olako egoera batean. Oda, nun esertzen gara administrazioekin, da esaten dugun guazen analizion bat egitera, eta guazen ikustera ze aukera egon daitezken arnaz luzeko babes bat, proiektu komun bat egiteko. Orduan, proiektu piloto bat izan daiteke. Horren atzian dagoena, gu behintzat nahiko garri dakago da aitortza. Egin den eta egiten den lanaren aitortza da. Onartzea eseriko garen horiekin, horiek badutela zeregin bat eta lan egin dezako gure elkarrekin. Aitortza, kasu honetan, sektorea dena, baina baita ere administrazioen papera dena. Ez da dira izan bakar-bakarrik administratzaile. Aitortzen ari gara zerbait gehiago, bideide izan daitekela. Egin nahi dugun bide hortarako. Eta sektorearena da aitortzea egin den lana badula rekorrido bat, ondo egiten ari dela lana, horiek direla lan hori ondo ditute eta dakitenak egiten, da horiekin egin nahi dugu lana. Esplorazio puntu hortan gaude, elkarri txostenak pasatzen eta bilerak egiten, eta baina behintzat nik uste dut, egin behar dugula bideo, ez dakagu beste ikusten biderik, egin behar dugu, probatu behar dugu, zikira paretaren kontra jotzeko bukaera, baina gutxenez paretan nun dagoen ikusi behar dugu, talba da bota, ez da. Nik uste dut gainera aitortza horren, aitortzea beha, laguntzen dula, esaten dudan bezala, konfiantza hori hartzen eta bide berriak. Batzuetan, zalantzan ibiltzen gara bai konzeptutan nola definitu, ez da? Gugusatzen dugu, sektorea, lan hori egiten dutun, kasuanetan, nire kasuan erabidea, baina nuz dut eskaldientzako beste esparrotan bezala, egonkortuin behar dela, baldintza duinak eban behar zaizkiola, egiten duen lan hori eta ezinbestekoa den lan hori egin dezan. Eta horrek ez du esan nahi, egonkortza ez du esan nahi, geldituko garela egiten lehen bezala egiten genuna, ez? Egonkortza esan nahi du, aukera jarriko baliabideek emango zaizkiola, aukerak emango zaizkiola, lana hobeto egiteko, eta ez dut bukaerako helburu hori lortzeko garatzea elkarrekin. Lehenago ez baditu jartzen baldintzak garatzeko aukera eukidezan, nekez garatuko da, ez da?
hori da gutxura bera, bueno, esateko nukana, hemen ez dut asko jarraitu zea, baina, bueno, gutxura ideia nahuzea ustute azaldu ditu dela. Oso ondo, Alberto, eskarrik asko.